Angelo Jarbide, ongi etorri. Eskerrik asko, Arratsaldeon. Berdin. Larun batekoari buruz hitz egin behar dugu, gogo eta egin behar dugu, gure esku dago urte urrenez dagoelako, bihar 4 urte abiatu zinetenetik. Bai. Harin pasada, Pasada. Gauza asko egin dira be, bai. Bai, eta ez da hainbeste denbora pasa, 4 urtez azkar pasatzen dira. Eta kantuaren letraren egileak, Kirmen Uribek zuen web horrian irakurri dut, goxoki baina ziur, esaten du, berak Sarako Biltzarrien entzundako esaldi bet hartunde, goxoki baina ziur aurrera doan prozesu bata, momentu baten esaten zulako, orain 4 urte zinezkoak ziren gauzak egiten gabiltza. Nik uste sakoneko lan bat egiten dela gure esku dago. Eta nik uste ardura hondiz, horrela jaio zen. Askotan ahaztu egiten geha baita ere, ze testu ingurutan sortzen den hau, eta beti gabiltz, eta guain zer, eta gero zer, eta guain zer. Hau da, ezkea gelditzen, patxaran gelditu, zaporeatu, zer egin degun, eta baloratu aurra biden zer egin dezakegun ikusteko, ez da. Eta nik gustatzen zaik gelditzea, zatio, atza behitzen malin badeu, zuk esan dezu, baina 4 urte, zergatik eta nola sortzen da gure esku dago, aztu egiten geha, baina atzo zan ez da. Zein zan testu ingure orain dela justu 4 urte ez da, gure esku dago sortu zaren. Bueno, kontestu ezan, testu ingure ezan, 2013 urten ia, genik egun, hemendik oso gertu erreferendum baten gozala Eskozien. Hau da, 2010 urten egiteko azien SNPek gobernu minorintzu utelako, eta egitekotan ziren, baina Eskozeko parlamentu gutxingo azilako ez zuten egin. Baina 2011 urten gehiengo absoluta lortu zutenen, ia 13 Londreseko gobernukin, Edimburgoko paktu egiten dute, eta 2014 urten erreferendum bat egin behar zutela zabaltzen dute, ezta? Kontxo, guk nola jasotzen da orain dela 4 urte, notizio hori, ezta? Guretzako hori zan, mugarri historiko bazan, hau da, superpotentzi bat erresumatu edan bezala, era eredugarri hortan bere eremuati libreki bere etorkizuna erabakitzen ustea, ikusten gendun, hain mugarri, hain adibide izugarrie, dudik ezkendula egiten adibide hortatik aurrea mundu mailan estatu batek bere pedigri demokratiko eukitzeko izango zuen exigentzie, asko zorrotzago izango zela, adibide hortatik atze izan zana baino, ezta? Eta esatek gendun, nola indezakegu, iparreti sortzea dijoazten haize demokratiko hori gure gizarten eragiteko. Zete horrelako antzeko inertzi batzuk sortu zielenago ere, baina gure ustez ez zuten behar bezain besteko eragine izan gure gizarten. Orduan, metafora bat jartzen gendun. Eta zintza metafora hori, itxaso zabal baten, itxasontzi batek aurre egiteko, eta izaren indarra aprobetxatzeko behar duen bezala oial sendo eta zabala bertan eragin da aurre egiteko, hori ezan guk egin behar genduna. Euskal gizartea oinarritik alik eta zabalen, alik eta anitzen, alik eta koloretsuen, ehundu iparreti zetozkio naize demokratiko hori gure gizarten eragin eta posizio hobe batera eramatereko. Horregatik eta horretarako sortzen da gure esku dago. Zailena, eta zaure berrak dira, hori dalako. Azkenien, eta ondo ulertuta ulertzen da, azkenien botu bat erabakitze eskubide hori, baten lortzen badugu, nahizu bai edo ez hau izan, hori errezena dalako esaten zu. Azkenien hori erreza da. Bai. Horrainoko bide guztia prozesu hori da zaila. Eta orduan, testu ingur hortatik nun, hau sartzen daren, sinistuta da ere, gu, Euskal Herritarrak, sensibilitate politiko ezberdin dago jendek, ezin degula elkarrekin pauso horik eman. Hori sinistuta geunden. Eta sinismena jarrera badakarki. Esango jazu ze etorkizun genduken jarrera horrekin. Eta bestagatik, Euskal Herritarrak ezkenek igun herritarra zein bateko gaitasuna genduken eragiteko, ezta? Erronka bat jarri gendun, gizakate egin gendun. Eta hasi ginen pausoak eman ala mito asko puskatzen. Eta lehenbiziko mitoa zen nola ezin deula sensibilitate politiko ezberdin dago jendek elkarrekin pauso eman. Noski aldeula eta eman beharra daukagu gaina. Eta herritarreki kontuatzen hasi ginen, guk hastapenetan uste gendu baino eragiteko gaitasuna handigoa gendukela. Hori gutxi balitz gure eskua sortzen danene esaten du, gure helburu ez da herri hontan abertzalen arteko indar metaketa bat sortzea. Gure aldarrikapena ez dalako soilik abertzalea, gure aldarrikapena demokratikoa da. Beraz, gure helburu da herri hontan demokrata guztin indar metaketa sortzea, oinarri demokratikoa sortzea herri honetan. 3 urte gizakate erraldoi horretatik, eta esaten gabiltzena, pedigri demokratiko esaten zunien, sensibilitate ezberdinak, sekulako motxila berabili izan delako, sekulako motxila daramagulako guztiok herri honetan, eta esaten duzuna, berba egin sensibilitate ezberdinak galdetu oinarrian, galdera bat abuelako, oinarri demokratikoa lortu nahi delako, ez
ze erantzungo duten hiritarrek, hori eurek erabakiko dutelako. Eske hori da, eta azkenen pausoak eman ala konturatzen egea, orain dela 4 urte, atzo zala, gai honen ingurun, lehendiziko minutu baino leheno, ia, krispazioa sortzen zen. Ez genekigun gai hontaz, eztabaidatzen, oso gai, erraietako gai bazan, zer egiten ari da gure esku dago, herri oinarritik, pausoak eman transizio bat diken nahi da, erraietatik zeon bizigendun gai bat, transizio diken nahi da, razionalidadea, arrazoizko eremu batera, gai bat, herritarrak banatzen gindun gai bat, topagune bihurtzera da. Gai hau, esan zigutena, hainbeste banatzen ginduna, kontxo, aitzakitzat hartzen nahi da, herri zubikintzarako, orduan, ezerre egiten nahi geha, saneatzen, oinarri bat saneatzen, eta konturatzen nahi geha, pausoak eman ala, kontxo, eskema asko eta mito asko eruitzera idea. Zenbat aliz esan zaigu, herritarrei galdetzea, konsulta egitea, referendum egitea, gizarta zatitu ikentzula, konfrontazio sortzen zula. Gezurre da, ez da posible. Demokrazian gehiago sakondu ala, herritarra gizarta ez dalako zatitzen, heldutu iten da, osasuntxua bihurtzen da. Eta hori egia ikusten, sentitzen. Herri egiten den lan hori, herritarrek egiten dutena. Batzutan esaten dalako simbolikoara, beste batzuk esaten duten, da simbolikoaren balioa. Eta beste batzuk, parte hartzea honeko 26 da. Honen guztiaren balioa nola ulertu behar da, hortik tiratuta, hau guztia, herritarrek eurek antolatutako gauza bat alako, eta hemen sekulako mobilizazioa dagoelako atzien. Zein da honen balizue? Ikusi, honen balioa da, eta transizio horri berriz helduz, honen balioa da. Hau, hoen dela gutxi, zan arazo bat, zan problema bat, zan arazo politikoa, zan problema politikoa, zan konflikto politiko bat. Herritarrak demokrazian sakondu zeiken gehiagia transizioa, arazo problema izatetik erronka politiko batea. Hau da, eszenarioz aldatzen nahi geha, oinarri amankomun batzuk sortzen nahi geha herri hontan. Adostasunaren kultura sortzen nahi geha. Eta hori guztie, pilare, hau da, pilote demokrazia, balore demokratikon piloten gainen, ez da? Egiten nahi gana da, orubea saneatzen, zimentu saneatzen, gai izateko herritarrak, demokrazian gehiago sakondu duten gizartek bezala, normala dana, hau da, herritarrak hitza hartzea eta erabakitzea hori da normala. Eta horrek ez du ez gatazka, ez konfliktu, ez problema sortzen. Transizio hori egiten nahi geha, orube hori lortzeko. Eta gure helburu izango da, erabat zikloa, erabat iztea. Eta demostratzea gure burui, gai gehala, edozen gai eta herri hontaz hitz egiteko, eztabaidatzeko, adosteko eta erabakitzeko. Eta gizartea indartu egiten dara norabi hortan sakonduta, ez da? Horretan ari geha. Ezkara bakarrak, Angel Kezka hau herri moduan erakusten dutenak, Eskozia aipatu zulako, Katalunia ateioka dago, ez dakit begiratzen duzuen, zapatuan Bilbon eta horri buruz hitz egingo dugu, ze balio izan dezakeen egingo dan mosaiko horretan be, Kataluniako ordezkariak izango direlako, hartu emonak dituzuela ulertu behar dugu, ze balio dauka Katalunian gertatuko denak guretzat be bai? Kusi, guretzako gauden momentu baten non ezoiko momentua da. Eta ezoikoa ni, hausartuko nahi izatea, askoko osatzen zaigu, askotan erredalako hitz hori historikoa da. Hau da, momentu honetan herri honetan gertatzen ari dana, hau ezoikoa da eta hau historikoa da. Herri bezala, iparraldeko 3 probintziek, ia instituzio propio batekin pausok ematea, hori berrie da. Ego Euskal Herriko 2 gobernutan, diputazio guztietan, 4 hiriburuetan, herri gehienetan erabakitzeko eskuera aldeko indarrak egotea gehienak, hori berrie da. Hori gutxi balitz, egotea ia dinamika bat ez erretorika baizik, eta ja errealitate bada, sentsible politiko ezberdinetako jendea bilduta dinamika martxan daola eta gizarten aurren zilegitasuna eta gaitasun aukena, hori berrie da. Eta hori gutxi balitz 2 urte ditugu hauteskunde jabe. Hori momentu berezi bada. Eskozia ikusi indegu, Europan posible da, eta ez du ez arazo ez problema sortzen, eta Brexiten ondoren, ikusiko dugu guztien oraino lehenago beste referendum bat. Gure helburu izango litzake ikusi izgain sentitzea prozesu hori. Eta diozun bezala Katalunia. Katalunia momentu historiko baten dago. Eta aurten, segurazki aste honetan, edo ostegunen ostira izango dute galdera eta data, erreferendure bai edo bai egingo dute. Hau da, Europa ate bat iriki da. Hau da, hau ezoiko, eta Irlanda ere, batasunaren aldeko erreferendua egingo dute. Flandiarrek hemendik denbora gutxira zerbait gertatuko da. Europan ate bat iriki da. Eta jauregi hauntitan,
ateak noizbehinka gutxita irikitzen die eta denbora gehienetan itxi egiten die. Orain ate bat irikitzen ari da, ezta. Gure helburu zer da? Arduraz jokatzea. Gure helburu da, gure esku dago bezala, kultura politiko berri bat sortzea. Elkarrekin, gu sortu ginen esan dugu ez da inorren kontra sortzen. Hau da, ordezkari eta ordezkatu uztarri berdinetik tiraka jartzea. Kultura politiko berri bat eratu, ohituta ez geundena, esango dugu, urrengo urratsa zapatokue galdetu nahitzut, zer gertatuko dan Bilbon, zergaitik egiten duzuen deialdi hori, bestak beste herritarron ituna ere aurkeztuko duzuelako, zer da hori, zer gertatuko da zapatuen? Gure helburu ez zer da? Gure helburu da bi urte hauek klabek die guretzako. Hau da, iruditzen zaigu urrengo ziklo elektorala baino lehen, 2019ko maiatza baino lehen, guri dinamika bezala helburu batzu ditugu, eta helburu hori zen da lehen aipatu dutena. Hau da, eszenari hori oinarri amankomun hori sortzea herri honetan. Hau da, oinarri demokratiko hori sortzea. Gu horretarako ze tresna ditugu. Bat esan dezun bezala galdeketak die. Galdeketak herri jende gutxi pentsatu zezakeen 152 herri 4 urtetan posible izango litzakela, era honetara prozesuak eman ondoren sortzea, ezta. Hori da bat, zer da gure helburu hildo horrekin? Herri honetan ahalik eta pertsona gehienak parte hartzea. Beritza eta aldarri hori, hau da, erabaki nahi hori azaleratzea. Helburu izango litzake, ahalik eta eremu gehienetara iritstea prozesu hori. Hori da horren helburue. Eta beste hildo bat diozu bezala, larumaten beste hildo bat irikiko dugu. Eta da, herritarron ituna. Zer da hori? Bada, eremu bat iriki nahi dugu, adostasun eremu bat, elkarlan eremu bat, nun zertaz, zergatik eta zertarako erabaki nahi dugun, eraman nahi dugu eztabaida hori eta jakin nahi hori eremu guztietara, herri honetako asoziazio guztietara, sektore guztietara, norbanako guztietara, jaso nahi dugulako, bildu nahi dugulako, eta mamia atea nahi diogulako, erabakitzeko eskubide askotan abstrakto gelitzen den, kontzeptu bezala, mami eman nahi dugulako. Eta gupi urta hauetan nahi duguna da, azaleratu herri honetan, badagola erabaki nahi bat, protagonismo, ikusle izatetik protagonista izaterako transizioen edon gizarte bat, eta mamitu nahi dugu zergatik eta zertarako, eta zertaz erabaki nahi dugu, eta nahi duguna da eremu guztietara iristea. Hau ez da gutxi batzuen kontu bat. Hau orube amankomun da. Guk esan gindun sortu ginenetik, guk irudikatzen dugu herri honetan, demokrazian gehiago sakondu duten gizartan gertatzen den bezala, eragitzu eskubidea dela herri honetan sensibilitate politiko guztien topagune. Ezkea inozok utxunea daude, ezkea larritzen, gu gizarte bezala atzo hasi ginen demokrazia nobaren pauso ematen. Baina dudarik egiten ez dauna da, norabi honetan gehiago sakonduala gaur ikusten dugula bihar errealitate bihurtuko dugula. Eta horretan ari gara. Fokua jartzen zuie, alandabe, Angel, kolorean, ondo pasatzean, parte hartzean, normala izatien deia egin duzuelako etorri Bilbora galdera ikur bat egingo dugu. Galdera ikurri natzien zer dau, zergaitik galdera ikurra. Hartu txakolin bet, etorri kamiseta naranjigaz, ondo pasaku. Dudik gabe, guk mobilizazioak egiten ditugunen, eta deialdi bat egiten dugunen, ez die mobilizazio nun 50 pertsona nahikoa dien, nun 100 pertsona nahikoa dien. Mobilizazioak egiten ditugu nun elkarrekin demostratu dezakegun zer egiteko gai izan gintezken. Azkeneko mosaikoa egin genduna zen Zurriolakoa 2008ko azaroa 8. Izugarri izan zen 10.000 lagunek antolatuta, koordinatuta zer egiteko gai izan ginen. Mezu horietzan bakarrik gelditu gure zilborrera begiratzeko. Irudi horiek, ordungo urrengunen ezan Galeketa Katalunian, Europako komunikabide askok eta askok erabilizuten, ordungok testu ingurue bai erreferendun eskoziko eta urrengunen Katalunia izango zen Galeketa, kontestu hori esplikatu izateko erabilizuten guk egin gendun irudi horik, ez da? Hau da, gai izan gintezkela badakigu munduari mezu bat emateko. Bueno, zer da larumaten ikerratuko dana? Batetik, ondo pasatzeagoaz, batetik, alaitasunez goaz, eta badakigunez, elkarrekin, berrikuntza eta ilusioa sortuz, gai izan gintezkela menduari mezu bat zabaltzeko. Zein da munduari eman nahi digun mezu bat? Da, Europako zati honetan ere, katalanak bezala, eskoziarra bezala, eta beste herri batzu bezala, badagola herri bat, bere etorkizunaren jabe egin nahi dula. Eta nahi dula herritarrak ikusle izatetik, protagonista izaterako jauzia egin nahi duguna. Larun batean esan dugu, izango da Bilbon, arratsaldeko 5 izango da. Hori da.
Zer da? Moiuatik? Galdera ikur erraldoia sekula ikusi ez dena, da Euskadi plazatik, Iberolako dorren paretik, moiua errotondaraino. Eta ezinbestekoa izango da koroleko kamiseta, denak ane izango da aukera berreskuratzeko, eta puzgarri batzuk. Nafarroan galdeketak, hori landuko duzue, beste momentu baterako utzeko dugu hau historikoa esaten gabiltzen badalako, sarea dalako azken batien, dana mobilizatu esan duguna prozesu honetan izan dana, amaitzaldera pare bat galdera ditut, Angel, beste eragileekin ze harreman lortu dituzuen, 4 urte izan dalako, 3 urte esan dugu gizakate erraldoi horretatik, eta hasieran zatezen danaz, zer da hau, gure esku nortzuk die, ze pasada hemen, eta orain ze harreman dituzue beste eragileekin, eta esan duzue 2019an etapa bat itxiko dela, hortik aurrera zer adierazten du horrek? Bueno, gure esku dago zen ez zuen, sortu zen momentun, normala dan bezala, errezolak sortu zion, eragile askon arten, eragile batzun arten. Eta batez ere, erabakitzeko eskubideen ingurua lantzen zuten eragilek, o alderdik politiko, bezta. Zergatik, zatio, mai hori beraiek gestionatzen zuten gai hau, altzuten hobetona. Gu sartzen geha herri dinamika bezala, esan ez, guk ere lan hau landu nahi dugu. Baina ez inorren kontra. Ez geha epaitzen hasiko zuk zer egiten dezun da zer ez ez duiken. Baize, fokoa jartzen dugu gure begira. Eta zer dago gure esku ez da. 4 urte pasadie, eta 4 urte pasatu aurretik, eragile guzti horiek ikusi dute gu ezkeala panorama hontan sartu, inor kolorek o ez kolorek atatzeko, baizik eta ekarpenak egiteko, ezta? Eta uztarritik tiraka jartzeko elkarrekin, eta kulturari jorratzeko. Gaur da egune, eta horreatek gure esku dago, inok etzion entzungo gure esku dago, inor kritikatzen, o inor, guk irudikatzen balin badeu, eragogitzeko eskubia denon topagunea dela, eta elkarrekin iritsi behar deula horrea, alperrik aituko gea publikoki bat ezer egiten dut, da krispazio, hau da, gure lana azpiko lana da. Eta hor lana handi bat eman da, eta hor konplizade handik ematen ari dire, zorionez. Eta hori da, azkenen guk trasladatu nahi dela ez, ardura guztikin momentu hau berezi balin bada, jokatu dezagun arduraz, eta herritarrak iruditzen zaigu, hortan ari gara, ezta? Eta bukatzeko, zertan ari gara? Azken finen, normaltasuna konkistatzen. Hau da, demokrazian gehiago saldu duten gizartean normala dana, herritarrak hitzartzea eta erabakitzea, hori ari gara konkistatzen. 2019ko data, ulertu behar dugulako prozesu bat ala, ez dagoela presik, baina datak behar ditugu, kokatzeko gure buru ebe bai. Bai, guk daukagune helburu da 2019rako, gu iruditzen zaigu, etxeko lan batzuk egin behar ditugula. Momentu edala, eta iruditzen zaigu bai galdeketan fasea. Bai ituna, herritarron ituna, eta guzti hori, gure asmo izango litzaigu urrengo ziklora sartu horretik guk horik azaleratu behar ditugu. Guzti hori mai gainen jarri behar ditugu. Eta honetaz interesantena da, erabakitzeko eskubiaren inguruko eztabaida herritarrek sostengatzeko eszenario baten jarriko gela, ezta? Eta hori da urren urtea. Hau da, 2018ko amaiera. Gure asmoa litzake, ordurako herritarrak ekarpen hori egitea, esan dugun bezala, kontestu berezi eta atreituko naiz historiko honetan, ezta? Aurretik pentsa ezina zena hori ezin dalako ukatu, eta aurretik pentsa ezina zen gauza batzuk egiten eta gertatzen ari direlako Euskal Herrian bardintzak sortu direlako esaten duzue, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroan eremu oso zabaletan honetarako guztirako, herritarrak aldundu eta esaten gabiltzena ez da, kultura politiko berri hau sortu. Nik uste danoko oso gauzena, kultura politiko berri honetan eta demokrazian sakontzie beti gauza hona izango dalako. Dudik gabe, azkenen hori da klabea ez, demokrazia da herritarren ahaldundu gabe, herritarrek protagonismoa hartu gabe, oso demokrazia ahula da izan dezake, demokraziaren titulua, baina ahulagoa da. Herritarrek geroz eta protagonismoa handigo hauki, geroz eta partea handigo geroz eta gehiago implikatu, batez ere gure etorkizuna da ditzeia lebalimagea, gizarte hori geroz eta osasuntxua da, geroz eta dinamikoa da, eta geroz eta ilusio gehiago sortzen duen gizarte da. Eta guk hori nahi dugu. Etorkizuna osatu, herritarrek diseinatuta bada, askoz ederrago izango delako, herritarrak mugitu behar gara be bai, deialdia egin, zapatuen nori Bilbora etorteko, Angel azkena? Euskal Herritar guztire. Hau da, berriz ere badakigu ze sentitu gendun gizakaten, badakigu ze sentitu gendun mosaikon Donostiaren gendunen, orain daukeun aukera zoragarri da Bilbon, elkarrekin berriz ere munduari mezu bat emateko. Noiz eta katalanak data eta galdera jartzen duten egun horietan, ezta?
guk ere Ostiralean, guk ere munduari mezu bat eman behar diogu, eta hori alaitasunez ondo pasatzen eta elkarrekin ezinbestekoa dalako. Angelo Jarbide, eskerrik asko, etortzearen. Zuei gonbidatzatik beti bezala. Beti da plazerra, hemen egoti berbetan bebai, aurreko kafi bebai, eta etorko dien danak. Dudarik, eskerrik asko. Angel, mila esker. Zuri, jaski.